Ekarri ditu abestik, lehenengo parteko abesti die kompositore italiano batenak, Tosti deitzen dena, eta bere lau abesti abestuko ditu. Gero horren ondoren guridin abesti batzuk abestuko ditu, hiru abesti, canciones castellanas deitzen dienak, erderaz die, nahiz eta guridi euskaldun izan, baina kanta hori erderaz die castellanak dielako. Gero, bigarren zatin dare euskerazko kanta batzuk garbizunak, eta gero bukatzeko izango die Hego Amerikako abesti hauek, Guastavino eta Ginastera eta olako kompositore batzunak, oso poliki. Dena da modu baten konektatuta, 20. mendean konposatutakoak, Tosti izan ezik, baina nik uste dut koherentzia bat daukala errepertorioa. Nik esango nuke Euskal Herriko abots importanteena da, dudarik gabe, tenor liriko espinto bat da, eta hori oso zaila da aurkitzea edozein lekutan, Espainia mailan, Europa mailan, kalitate berezi badaka, harmoniko batzuk oso finak eta oso bereziak, eta nik uste dut privilegio bat dela horrelako abeslari bat edeukitzea. Handeka Gorrotxategi tenoreak eta Josu Okinena piano jotzaileak kontzertua eskaini dute Azkoitiko Udaberriko musikaldien barruan Santa Cruz konbentuan. Handeka Gorrotxategi Euskal Herriko tenore bakarlari onenetariko bat da, ura entzutea besterik ez dago horretaz jabetzeko gainera. Euskal Herrian bertan hasi bazuen ere bere prestakuntza, profesionalizaziorako bide horretan Erroman, Frantzian edota Estatu Batuetan egonda besteak beste. Elisabeta Fiorillo, Biorika Cortez eta Francisco Casanova maisu ospetsuekin. Hainbat sari irabazi ditu bakarlari bezala eta besteak beste egun nazioarteko proiekzioa duen Josu Okinena piano jotzailearekin dihardu kontzertuak eskaintzen. Hasi nintzen abes baten kantatzen, lagun batzuk eskatuta, mutil falta zehola euren korun, bertan sartu nintzen. Koru hartan kantu irakasle bat zeon, eta berakin hasi nintzen kantu klaseak ematen, eta berak galdetu zidan zatik ez nintzen hasten karrera ikasten, kantu karrera ikasten. Eta hola hasi nintzen, korutik lehenengo, gero konserbatorite paso nintzen, gero bueltaka. Olako lan baten kasualidad ez da zer gertatzen, ez? Beti dago launa handi bat atzekaldetik. Orduan hasi nintzen kantu ikasten, orain dela 14 urte, eta ibilbide oso luzea da, eta gero pixkanaka urratsak ematen dituzu, eta lan pixkat irtetzen zatzu, eta gero ez da hobeto. Eta izenen urte asko pasatzen dienen, barruan azten zaila profesional momen. Hombre, nik ikusten dut jendea daola, baina gero karrera hontan jakin behar da, sorte auki behar da bideo ona hartzen. Eta batzutan jendea igual aspertu egiten da eta utzi egiten du, beharrak adirik beste lan baten sartu behar da beharra daukelako, eta ez dauke aukeraik hontan jarraitzeko. Eta nik alde hortatik nola suerte handi eukidean, jarraitu dut. Nik normalen lantzen diana da Zarzuela, opera, eta gero Josu egiten dituan kontzertuk errezitalak, kontzertuko kantuk egiten ditu. Eta, garaiekin, depende. Opera nik gehien bat kantatzen dute opera romantikoa, berismoa, eta gero
abestikin horria variedade bat dago, bai klasikoa, gero ja pixkat modernogoa, adibidez Hego Amerikako repertoria oso guaingoa da, hasi? Eta gero zarzuelan ja, epoka batean zen zarzuelak boom egin zona, izan ziren 1930 urtekoa, eta hor boom batean zen, eta zarzuela gehien dagoen epoka hori da. Kasualitatez elkartu ginen behin, audizio bat egiten, bera pianoa jotzen da ni abesten, eta gero hortik aurrea deitu ziren bikote munduen laningo gendun ikusteko, eta baietza eman nion, ordundik kontzertu desente eman ditu elkarrekin, Euskal Herriin gehien bat, eta hola hasi izan, moin dela lau urte o holako zer. Josu Okinena piano jotzaileak mundu guztian barna dihardu kontzertuak ematen. Munduko herrietako musikak, garai eta korronte ezberdinetakoek osatzen dute haren errepertorioa. Zeregin pedagogikoetan ere aritzen da eta egun Musikene Euskal Herriko goi mailako musika ikastegiko ikerketa koordinatzailea da eta doktorea Valladolideko Unibertsitatean. Hainbat sari eskuratu ditu hark ere bere ibilbidean eta mundu osoko sala eta auditorietan jo du. Benetan maite behar dezu egiten dezuna, maite behar dezu zure lana. Zaila da esatea lan bat dala. Benetan da zure bizitza, zure bizitzeko modua, zure erlijioa balitz. 4 urte nitunean, nire etxean beti zeon piano bat, nire amak jotzen zuen oso ondo pianoa, eta nire amonak ere bai. Eta nitzako debekatuta zeon pianoa jotzea, ume txiki bat nitzalako, eta pianoa oso garestia zerako. Eta orduan, nik ezin nuen ez da ikutu ere. Eta nire arrebak hasi zan pianoa ikasten, eta nik entzuten nuen, beti beak jotzen zuna, eta behin junitzen, eta beak jotzen zuna, nik derrepente jo nuen. Eta orduan nire aitak esan zidan, hau berezia da behintzat, eta orduan Andoainen bizi ginen, eta Andoainen bazeuden solfeo eta musikako maixu batzu, eta haien gana eraman ninduten, eta horrela zenitzen. Normalean bakarrik jotzen dut pianoa, eta askotan abeslariekin ere bai. Nik uste dut oso importantea dela abeslariekin lan egitea, gero ulertzeko nolakoa moldatu behar den musika zure instrumentoan. Musika internazionala da, eta nik uste dut musikalariok edo zabaldu behar degula gure herriko musika eta ezagutu behar dugu beste herrietako musikak. Eta orduan, nitzako oso importantea da beste herrietako musikak nire herrian jotzea eta Euskal Herriko musika beste herrietan jotzea.
Nik uste dut desente zabalik dagoela nire repertorioa, baina esango nuke adibidez Euskal Herriko musikatik beti nola ibili naiz ikerketa bat egiten eta grabatzen Aita Donostiaren ahots eta pianorako obrak eta aurten grabatuko ditut pianorako obrak, beti saiatzen dut programetan sartzea Aita Donostiaren musika. Quando infuria il lembo la tempesta, allor che l'aria si fa scura, scura. Quando ai rami una foglia più non resta, allor di morire avrei paura. Beti izaten da zer desberdine. Batzutan igual egoten zara orduriko, ez batzutan gutxiko, baina beti izaten da kontzertu bakoitzeta igual lego pilo bat hartuko zinuketzeke bezala eta zeo zer eraikitzen hasiko bazinen bezala. Eta hori da, horako gauza bat, azten zera eraikitzen eta beti zeo zer desberdin irtetzen da. Eta ilusioa, horako ilusioa da, zeo zer polike eraikitzeko. Da momentu eder bat komunikatzeko eta besteekin edo bestei erakusteko eta emateko gauza, guk egin dezakegun gauza politena.